Kaixo guztioi, gai berri batekin hasten gara, argia, eta ikusiko dugunez aurreko gaiarekin oso erlazionatuta dago, aurreko gaia uhinak ziren, eta argia uhin mota bat da, uhin elektromagnetikoa. Bideo honetan, sarre honetan, ikusiko dugu zein den argiaren, propietate nagusienak edo kontuen hartu beharko ditugunak, ondoren goariketak egiteko, baita ere komentatuko ditugu zer diren inguruneak, gainazalak, eta, bideo labur bat izango da. Esan dugun bezala, argia uhin elektromagnetikoa izango da. Uhin bat denez, hemen jarri dugu aurreko gaian askotan agertzen zen irudi bat, ez da horrelakoa izango, baina bai gogoratu behar dugu uhin batek zenbait propietate dituela. Alde batetik dauka uhin luzera, uhin zenbakia, baita dauka abiadura angeluarra, frekuentzia, periodoa, amplitudea, hasierako fasea, edapen abiadura, vibrazio abiadura, eta jartzen ditugu hau guztiak, gogoratu behar dugu, uhin batean hau guztiak agertzen direla, baina guk gai honetan naiz eta guztiak agertu ez ditugu guztiak landuko eta markatuko ditugu gehien bat erabiliko ditugunak. Alde batetik erabiliko dugu uhin luzera, bestetik erabiliko dugu uhinaren frekuentzia eta azkenik edapen abiadura. Eta zergaitik erabiliko ditugu hauek hirurak gogoratzen bauzue, aurreko gaian ikusi genuen zelan edapen abiadura erlazionatu genuen lambda bider F. Hau da, ezagutzen badugu uhin baten uhin luzera, eta baita ezagutzen badugu uhin horren frekuentzia, lor dezakegu uhinaren edapen abiadura. Goratu edapen abiadura dela, uhina edapen norabidean daukan abiadura. Zer da gertatzen dena? Esan dugunez, argia da uhina, baina baita da uhin elektromagnetikoa. Eta elektromagnetikoa diren uhin guztiak daukate propietate bat. Eta propietate hori da, edapen abiadura utzea izango da materiarik ez dagoen lekuren batean. Materiarik ez badago, alde batetik uhina edatu daiteke, hori ez da oso erraza edo oso intuitiboa, uhina edatu daiteke naiz eta materiarik ez egon, eta bestetik utzean bere edapen abiadura C izango da, eta zeren balioa izango da 3 bider 10⁻⁷ metro zati segundu. Ziurrenik, noizbait entzungo zenuten argiaren abiadura direla 300.000 kilometro segunduko. Metro segundutan horrelako zerbait adierazten da. Beraz, hau gertatzen da uhin guztietan, baina uhin elektromagnetikoetan utzean abiadura hau izango da honen berdina. Horrelako zerbait geratuko litzateke. Hemen jarri duguna uhin guztietan. Hau gertatzen da bakarrik uhin elektromagnetikoetan eta gainera utzean gaudenan. Ikusiko dugunez, beste leku batzuetatik argia mugitzen denean, bere abiadura ez da horren handia izango. Gogoratu bakarrik, hemen agertzen den azpipe hau da ingelesetik datorren propagation, azkenean esaten nahi duena da edapen abiadura. Hemetik aurrera, nola berdin izango zaigun zein den vibrazio abiadura bakarrik ikusiko dugulako argiaren edapen abiadura, hau ez da inoiz agertuko gai honetan vibrazio abiadura. Naiz eta existitu eta argiak izan vibrazio bat, baina hori ez dugu ikusiko. Beraz, agertuko diren abiadura guztiak izango dira edapen abiadurak. Esaten dut hau, batzuetan azpi indize hau kenduko dugu, baina jarraitu behar dugun hartzen hitz egiten dugula edapen abiadurari buruz. Komentatuko dugu zer diren inguruneak eta gainazalak. Argia, kasu honetan ikusten dugun uhin hau argiaren irudikapen bat da. Argia ingurune ezberdinetatik mugituko da, eta ingurune ezberdinetan izango du alde batetik abiadura ezberdina, edapen abiadura ezberdina, hau da ez da berdina argiaren abiadura utzean mugitzen denean edo airean mugitzen denean edo beiran mugitzen denean, eta baita ere ikusiko dugunez aldatuko da uhinaren uhin luzera. Zer izango da gainezala? Bi ingurune banatzen duen espazio fisikoa. Inguruneak ezberdinak izan behar dira? Ez, izan daitezke bi inguruneak berdinak izatea, baina gainazal bat egotea, edo izan daitezke inguruneak ezberdinak izatea eta bereizitea egotea gainazal batekin. Ikusten dugunez, hemen daukagu airea, eta erdian gainazal bat. Argia mugitzen da, edatzen da hemetik, eta ingurunez aldatzen denean, nola ingurunea berdina izaten jarraitzen duen, uhin luzera berdina izaten jarraituko du. Imaginatu, ez da irudi perfektua, baina imaginatu behar duzu hemen ez dela zer aldatu. Orduan, uhin luzera berdina izango da. Aldiz, ikusten dugunez hemen, hasieran egiten da utzean, bera abiadura ingurunetan dakigunez izango da C, 3 bider 10⁻⁷,
hori bakarrik gertatzen da hemen eta hemen beste abiadura batzuk izango dituzte, baina hemen badakigu argiaren abiadura C izango dela. Eta goratu C dela, 3, bider, 10, bersortzi, metro, zati segundu. A2. Heltzen da gainazalonetara eta mugitzen da edo pasatzen da beste ingurune batera. Ingurune honetan ikusten duzuenez, uhin luzera askoz txikiagoa izango da, honen ezberdina. Beraz, ingurune ezberdinetan, uhin luzera ezberdina. Lambda azpi I honek adierazten duena da, ingurune bakoitzean argiak izango duen uhin luzera. Eta hemen dago detaile oso garrantzitsu bat. Frekuentzia, hau da, uhinaren frekuentzia, irudi honetan ezin dugu ikusi zen, nola espaziala denez irudia, frekuentzia adierazteko zerbait denborala izan beharko genuke, eta, bueno, sin más, hemen irudi honetan ezin duzue ikusi frekuentzia inondik inora. Baina, onartu behar duzue, frekuentzia ez dela aldatzen. Hau da, uhinak hemen daukan frekuentzia eta hemen daukan frekuentzia berdina izango da. Bueno, kasu honetan erreza da, inguruneaz delako aldatu. Baina, imaginatu hemen frekuentzia, ez dakit, eta hori ariketak esan behar dezu edo, imaginatu frekuentzia kasu honetan 5 bider 10 ber 15 hertz. Imaginatzen dut. Ba hemen behan, frekuentzia berriz ere jarraituko luke izaten berdina. Hau da, uhin luzera aldatzen da, baina frekuentzia ingurune batetik bestera ez da aldatzen. Eta hau da, formula de ekuazionek adierazten duena. Ingurune ezberdinetan abiadura ezberdina izango dugu. Ingurune ezberdinetan uhin luzera ezberdina izango dugu. Baina frekuentzia konstante mantenduko da, naiz eta ingurune batetik bestera